gai ezberdinetan beste olatu batzuk ere atzetik ekartzea, ez? Hurrengo urtera begira, adibidez, jasangarritasunarekin lotutako olatu bat ere egongo da, nahi dugulako, Goienerrekin elkarlanean, plaka fotovoltaikoak jarri gure fabrikan, nolabait autosufizienteagoak edo jasangarritasun ikuspegitik lantzeko. Espainiako Ministro Kontseiluaren gaurko bileran onartu dituzte espetxean dauden Kataluniako 9 buruzagi independentisten indultuak. Hala aurreratu zuen atzo gainera Pedro Sánchez, Espainiar estatuko presidenteak Bartzelonako Lizeoan eginiko agerraldian. Erabakia adiskidetasunerako apustuaren parte da, Sánchezen esanetan elkarrizketa sustatzeko lehen pausoa. Neurriak baina, kritikak eragin ditu bi aldeetan, independentismoak gogorarazi dio amnistia eta autodeterminazioa direla helburuak. Arratsaldeon guztioi, Sánchezek azaldu du panorama politikoa konpontzeko asmoa dutela indultuek, izan ere haiek espetxetik ateratzeko erabakia 9 kideen egoera zarago doan neurri bat da. Presidentaren arabera, kontuan hartzen baititu proiektu independentistarekin bat egiten duten 100.000 lagun ere. Espainiako Ministro Kontseiluak gaur onartu ditu espetxean dauden Kataluniako 9 buruzagi independentisten indultuak. Horrela jakinarazi zuen atzo Pedro Sánchez presidenteak. Izan ere, Sánchezek azaldu zuen panorama politikoa konpontzeko asmoarekin hartu duela erabakia. Eta bide batez elkarrizketa sustatzeko lehen pausua dela nabarmendu zuen. El Gobierno de España ha optado por abrir paso a la reconciliación, al reencuentro. Y creemos que esta medida de gracia abrirá ese camino. Hala ere, neurriak hautsak harrotu ditu bi aldeetan, bai independentisten, bai eskuin unionisten artean. Edonola ere, Pere Aragonés, Kataluniako presidenteak ohartarazi du errepresioarekin bukatzeko bide bakarra amnistia eta autodeterminazioa dela. I vull recordar també que aquesta decisió que avui ha anunciat el president del govern espanyol no aporta cap solució. Gauzak horrela, Aragonesek negoziazio maila itzultzeko exigitu dio Sánchezi. Bestalde, Junts per Kataluniaren esanetan, Sánchezen diskurtsoa marketing saio bat besterik ez da. Eta horrez gain nabarmendu du Sánchezek nazioarteko presioaren eraginez hartu duela erabakia. Izan ere, Europako Parlamentuak sedizio eta matxinada delituak erreformatzeko gonbita egin baitio Espainiako gobernuari. Parlamentariek gehiengo zabalez onartu dute Espainiari eskatzea politikari presoak askatzeko eta erbesteratuak jazartzeari usteko. Kupek ere hildo beretik jo du eta azaldu du ez duela barkamenik nahi, kausa judizialak dituzten 3.000 independentistentzako askatasuna baizik. Aldiz, Espainiako eskuineko alderdien jarrera oso bestelakoa izan da, eta ahultasuna erakustea leporatu diote Sánchezi. Eguneko argazki batetik beste batera egin behar dugu salto izan ere, COVID-19ak Tubacexen txakalaldian duen eraginaren tamaina zehazteak eta enpresaren egoera zailak sustrai sakonagoak dituen ala ez argitzeak bere biziko garrantzia izango du zuzendaritzak egin asmo duen lan erregulazioaren inguruko epaiketan gaur bukatuko da atzo hasitako 2 planten epaiketa Bilbon. Iritsi da Tubacexeko lan gatazka, 129 langileen kaleratze kolektiboa ekarri duen enplegu erregulazioko espedientearen aurka sindikatuak aurkeztutako inpugnazioen harira. 2 epaiketa izango ditu auziak atzo lehena Laudioko TTI lantegiko kaleratzeak aztertu zituzten bertan eta gaur berriz Amurrioko Azeralaba lantogietakoen txanda da. EAeko auzitegi nagusiaren atarian Tubacexeko langileak protestan
ehunka langile protestan bildu dira, baita borrokan dauden beste enpresetako langile batzuk ere babesa emateko. Eta enpresa batzordea baikor agertu da, enplegu erregulazioko espedienteak bidezkoak ez direla frogatzeko argudioak eta arrazoiak dituztela adieraziz, eta beraz hori ala kaleratutako 129 kaleratzeak beren lanpostuetara itzultzea espero dute. Ildo horretan epaiek kaleratzeak pandemiarekin lotuta daudela ondorioztatzen badu, kaleratzeak ez lirateke bidegabetzat joko, eta beraz enplegu erregulazioko espedientea bera baliogabetuta geratuko litzateke, eta langilea berriro onartu beharko lituzke enpresak berak. Nola nahi ere, bai sindikatuek baita enpresak ere dagoeneko iragarri dute elegita jarriko dutela euren kontrako epaia onartzen bada. Tubacexeko sindikatuek eriaren aurka bilatutako 2 epaiketak hartu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak. 122 langileen kaleratzearen auziak 2 epaiketa izan ditu, eta gaur Laudioko enpresaren txanda izan da. Epailek 3 ebazpen posible eman ditzakete: kaleratzeak legezkotzat ematea, bidegabetzat jotzea edota erregulazioa indargabetzea. Lan arloko osalak azken hori ebatzi zuen ITP-PCB-ren kasuan. Koronavirusak egindako arrazoiengatik kaleratzeak egitea legez kanpokoa dela dioen arauaren babesean. Gauzak horrela, langile batzordearen abokatuak atzoko saioan jakinarazi zuen Tubacexek aldi baterako 2 erregulazio espediente onartu zituela iaz, eta bietan espresuki aipatzen zutela pandemiarengatik zirela. Horregatik nabarmendu zuen orain krisia badago behin-behinekoa dela, alegia COVID-19-arengatik. Enpresako abokatuak aldiz aurkakoa argudiatu zuen, onartu baitzuen COVID-19ak enpresaren krisia bizkortu duela, baina ez dela arrazoi nagusia izan. Argudio ezberdinak eman zituzten, tartean beharrezko inbertsioak eta petrolioaren prezioaren egoera, baina egitekoak eginak epaileen ebazpena itxaron beharko dute zuzendaritzak eta langileek. ITP nork erosiko duen horra eguneko beste galdera Jaurlaritzak Rolls-Royce ITPren jabearekin eta Espainiako gobernuarekin harremanetan dago iaztik. Azken horrek gainera operazioari betoa ezar liezaioke, proiektu militarrak tartean daudelako nonbait urte amaierarako gauzatu liteke salmenta. Koronavirusak eragindako krisi ekonomikoak gogor kolpatu duen enpresetako bata ITP Aero. Irailean, Zamudioko lantegiko 194 langile kaleratzeko asmoa iragarri zuen. Aurrez, Barakaldoko eta Sestaoko PCB lantegiko 93 behargin kaleratu zituen. Gerora, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak kaleratzeak baliogabeak zirela ebatzi bazuen ere. Gaur du bileralakoak Espainiarekin salmenta bideratzeko asmoaz. Bestaldetik Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Mondragon taldeak 6 energia kooperatiba sustatuko dituzte Arabako kuadrilletan, ez da Udane Arbeo? Hitzarmen bat sinatuz gero, herritarrek parte hartu ahal izango dute energia berriztagarriak sortzeko. Eta horiek Añana, Aiara, Arabako mendialdean, Arabako Errioxan, Arabako Lautan eta Gorbeialdeko kuadrietan kokatuko diren eguzki parken bidez egingo dituzte. Aiaraldea, Añana, Lautada, Mendialdea, Arabako Errioxa eta Gorbeialdeko kuadrietan hektarea bateko 6 eguzki parke kokatu nahi dituzte Arabako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Mondragon taldeak. Gainera, herritarrei energia berriztagarriak sortzen parte hartzeko aukera eman nahi diete, horretarako eratuko diren 6 kooperatiben bitartez. Hau da, kuadrilla bakoitzeko bat. Parke bakoitzak megabatio bat ekoiztuko luke 500 etxebizitza ingururentzako ahalmenarekin. Bi erronka nagusiei erantzuten die. Alde batetikan lortzen duguna da lurralde kohesioa eta hiritar bakoitzak baita ere nolabait protagonista izatea bere energia kontsumoan. Eta beste alde batetikan gainera azpiegiturak martxan jartzea eguneroko beharrei erantzuteko.
Herritarren kooperatiba energetikoak eta parke fotovoltaikoak bultzatzeko 3 erakundek lankidetza hitzarmen bat sinatu dute Ekiola kooperatibak egitasmoaren barruan. Kooperatibek ez dute irabazi asmorik izango eta bazkideek instalazio sortutako energia elektrikoa eskuratu ahal izango dute, haiek sortzeko kostuaren pareko prezioan. Ramiro González ahaldun nagusiak azaldu duenez, autohornikuntza bultzatzea, kanpoko iturriekiko mendekotasuna murriztea eta energia berriztagarri iraunkorrak sustatzea dira egitasmoaren helburu nagusiak. Datozen egunetan, ingurumen eta hirigintza saileko ordezkariak interesa duten udalerri eta kontzejuekin bilduko dira. Bestetik Espainiako gobernuak argindarraren beza 21%tik 10%ra jaistea erabaki du kontsumitzaileen faktura arintzeko asmoz. Unidas Podemosek egin du proposamena. Datorren ostegunerako deitu duten ezoiko ministroen kontseiluan onartuko dute neurri berria. Teresa Ribera Trantsizio Ekologikoko ministroak joan den astean jarri zuen aukera hori, mahai gainean, baina argindarraren prezioaren etengabeko igoera gelditzeko aldi baterako salbuespeneko neurria izango litzatekeela zehaztu zuen. Hala baina Unidas Podemosek uste du neurria eraginkorra izan dadin, behin betirako ezarri beharko litzatekeela. Ostera Bart Gasteizko Umandi ikastolako eskola komunitateak salatu zuenez, margoketa homofoboak eta transfoboak agertu dira ikastolako jolastokiaren horma irudiaren gainean Udane Arbeok kontatuko digu. Gasteizko Umandi ikastolako eskola komunitateak salatu duenez, ikastetxeko jolastokian pintaketak agertu dira LGTBIQ fobiaren aurkako horma irudiaren gainean. Horrelakoak agertu dira, esto con Franco no pasaba, maricas eta Transformers no bezalako mezuak agertu dira. Erasoa salatzeko plazaratutako oharrean, Arriaga auzoko Umandi ikastolako eskola komunitateak azaldu duenez, maiatzaren 17an LGTBIQ fobiaren aurkako nazioarteko egunean LGTBIQ bandera margotu zuten horma irudi batean, eskola lantzen diren balorekin bat eginez. Eta eskola komunitateak adierazi du Umandi ikastolak erabat arbuiatzen dituela egindako pintaketa homofobo eta transfoboak. Eta euren eskola komunitatean umeak aniztasunean, errespetuan eta bizikidetzan ezten jarraituko dutela oraindik, hemendikan aurrera ere. Era berean, Zornotzako Akelarre aniztasunaren aldeko plataformak deituta elkarretaratzea egin zuten atzo, herrian asteburuan egindako bi eraso homofobo eta eraso matxista bat salatzeko. Plazan elkartu zirenek babesa helarazi zieten erasotuei eta heteropatriarkatuaren aurrean autodefentsa transmari biboioa aldarrikatu zuten. Oraingoan, zoritzarrez, lehen pertsonan bizi behar izan dut kolektiboko pertsona bati mutil talde batek eman dion jipoia. Larunbat gauean, etxera joateko bidean, mutil bat izugarri egurtu zuten homosexual izate hutsagatik. Jipoia banatzera joan eta segaitia galdetzean, a mi un maricón no me mira izan zen erantzuna. Horrez gain, mehatxuak eta irainak jasan izan behar genituen gertatutakoa gertatu eta gero, lasaitasun osoz haiekin hitz egin nahi izan genuenean. Gorda, boiera, maricón de mierda, te voy a reventar, aurpegian hitzeko erasoa izan da larun batekoa. Homofobia eta gorroto delituaz gain, lodifobia eta antzeman daitekelako. Guzti hau ez da kasu isolatu bat. Sufritzen dugun egiturazko violentziaren erakusle da. Joan den astean Basaurin gertatu zen eraso homofoboa, gaur Gasteizen agertu diren pintada homofoboak, guztiek normatibitate eta eredu hegemoniko bati erantzun diote, cis-heteropatriarkatua. Horrez gain, ekainaren 29an translegearen aurre proiektua onartuko dute Espainiako ministroen kontseiluan Unidas Podemosek eta PSOEk adostasuna lortu ondoren. Otsailetik zegoen blokeatuta arauaren tramitazioa. Genero autodeterminazio librea da eztabaidagai nagusia. Ostera Euskal Herriko Bilgune Feministak kuestionatu eraldatu eta normalizatzailea den sistema lehertzeko deia egin du ekainaren 28an, ospatuko den LGBT arrotasunaren nazioarteko egunaren inguruan plazaratutako irakurketan. Eguna maitasuna eta harreman afektibo-sexualak nola eraiki eta elikatzen diren hausnartzeko eguna ere, izan daitekela nabarmendu du Bilguneak.
Hamaika telebistak ostiral honetan, hilaren 25 gaueko 10etan izadi espetxean jaiotako atzera kontaketa, Lizarraga eta Inigo Gutierrez Aranjuezeko espetxean dauden euskal preso politikoen alabaren egoera kontatzen duen dokumentala eskainiko du, ikus dezagun aurrerapen txiki bat orain. Oso argi izan dut beti ama izan nahi nuela, eta argi neukan ere espetxeak ez izkidala nire bizi proiektuak baldintzatuko. Espetxean egonda ere nire bizitzarekin aurrera jarraitu nahi nuela. Guraso izateko erabakia bion artean hartu genuen. Espetxean dauzkagun amets zein proiektu amaiezinen artean, batzuk ez dira heltzen gauzagarriak izan arte. Gure kasuan, guraso izateko erabakia bien artekoa izan zen, aurrez pentsaturikoa. Etorkizunari begira, bizi proiektu amankomun bat izateko. Ama bezala, nire umea sufritzen ikusteak akabatzen nau. Espetxeak eragiten dituen sufrimendu eta gabeziek gure alabarengan eragiten dutela sentitzeak. Gogorra da ikustea, zama guztia, bere gainean nola erortzen den. Alabari, minez egiteko, gure eskuetan ez dagoena ezin kontrolatzea terriblea da. Jaiozenetik, egutegi batean apuntatuta dut zenbat denbora eman dugun elkarrekin bizita bakoitzean. 2019an, izadi urtarrilean jaiozenez geroztik, 160 ordu egon nintzen urte osoan izadirekin. Aurten, osasun krisiak ekarri dituen neurriak direla eta, orotara 2020ko lehen 10 hilabete hauetan, 51 ordu besterik ez naiz egon. Esan dudan bezala, izadik atera barduela lehen bailen, izadik atera bardu amarekin eta aitarekin, egon bardu kalean, hori delako umearen eskubide guztiak betetzeko modu bakarra. Ostera Estrasburgok Espainiako estatuaren aurka ebatzi du berriro, oraingoan Tasio Erkiziari jarritako zigorragatik. Europako giza eskubideen epaitegiak ebatzi du 2008an Jose Miguel Beñaran Argalari egin zitzaion omenaldian ez dela terrorismorik goretsi. Hori egotzita Tasio Erkizia Batasunako buruzagi ohia epaitu eta urtebeteko espetxera eta 7ko inhabilitaziora zigortu zuen Espainiako justiziak. Espainiako estatua zigortu du Erkiziari kalte materialen kontzeptuan 6.000 euro ordaintzera eta beste 5.000 kosta eta gastu kontzeptuan. Bestaldetik 3 aste barru uztailaren 12an hasiko da 13/13 auziaren epaiketa Foro Sozialeko kide den Agus Hernan akusatuen ordezkaritzarekin bildu da gaur Bilbon, bada gurean gaur magazinean izan du gero auzia hizpide. Da kasu bat duela 10 urte hasi zen, beraz 10 urte bere akusatuak eta bere familiak egonkortasun egoera batean ze egoeran bizi direnez, esentzu horretan. Bigarren helburua zen bere disponibilitatea ezagutzea zer jarrera duten akordio baten aurrean. Adostu dugu, ondo azaldu digute, nola izan den prozedimiento inguruan dauden puntu ilunak, tortura eta zenbait akusatuen torturen lekukotasuna daude sartuak Paco Etxeberria zuendutako Ibakeko informea, Guardia Zibilaren barkatu CESIDeneko entzuke eta ilegalak, hor zerbait elementoa daude eta hor testatu ondoren edo beraiekin bildu ondoren gu zabaltzen dugun mezua da epaiketa baino lehen behar dela akordio bat lortzea. Badakigu akusatuak prest daude, akusazioneak ikusi behar da ze jarrera duten eta horren arabera poliki iraiki behar dela zeren. Gure ustez, gaur egungo gizartea ez dago pres, holako beste epaiketa bat egitea, 10 urte ondoren, 8 pertsonaren kontra, eta fiskalaren petizioa eta akusazio partikularren petizioa, izugarrizko petizioa handia, eta zentzu horretan pentsatzen dugu akordioa oso ondo hartua izango zela, bai euskal instituzioetan, bai alderdi politikoen artean, eta gizarte zibilan artean. Eta Voxen enegarren provokazioaren ondotik noaingo batailaren 5. urteurnaren bueltan egin gura zuten ekitaldiaren baimena ukatu du Gatzeko Kontseiluak. Getze kontzejuak Voxek noaingo guduaren monumentuan ekitaldi bat egiteko asmoa duela jakin ondoren, jakainerazi du ukatu egin duela 1521eko gatazka gogoratzeko urtero toki horretan Nafarren independentzia galdu zela gogora ekartzeko egiten den hitzorduaren baimena.
Ezoiko bilkuran Getze kontzejuak erabaki du, datorren larunbatean hilako 26an, herriarena den Noaingo guduaren monumentua dagoen partzela komunalera sartzeko baimena ukatzea. Noaingo Bataia elkarteak eskatu zuen egun horretan, ohiko kultur ekitaldia egiteko baimena, ebaztear zegoen, baina kontzejoko bozeramaileek argudiatu dute, asteburu honetan komunikabideen bidez, eskuin muturreko alderdiak leku eta egun berean ekitaldi bat egiteko asmoel duela jakin ondoren, azkenean finkaren erabilera ez baimentzea erabaki duela herriko agintaritzak. Erabakia indartzeko asmoz, segurtasun zergatiak ere aipatu dituzte kontzeju batzordeko kideek. Herriko kudeatzaileek hartutako erabakiarekin bat egin du Noaingo Bataia plataformak eta ultra eskuindarren provokazioa salatuz, euren deialdia atzeratzea erabaki dute. Nafarroko herriari gogorazteko beste behin ere askatasunerako eta bere patuaren jabe izateko eskubide aldarrikatzen zuela. Noaingo guduak lekua hartu du gure irudimen historikoan. Gertakariei buruzko beren bertsoa inposatzen jarraitzea interesatzen zaie. Ondorioz, deialdi hori salatu eta provokazio une guztietatik urruntzeko erabaki hartu dugu. Nafarroan gaudela bestelako gai bat helduko diogu jarraian. Kaparrosoko eskola publikoak talde lana sustatzeko proiektua harrotu baitu ikasturte honetan, eta ostiralean egin zuten azkeneko ekimena ikus dezagun. Laguna zarelako, lagunak garelako. Giza seme-alaba, gizakia da, pertsona da bestei esker. Hori da Afrikako hegoaldean gailentzen den esaera eta ikuspuntua, Ubuntu ikuspuntua. Baina zer da berez Ubuntu? Talde lana. Froga... Zazpi froga. Denok taldean egiteko lana. Ikasgelara eraman dugu Ubuntu filosofia da, talde lanean oinarritutako filosofia, eta gaur azken egun bezala ospatu dugu olimpiada moduko hau, olimpiada Ubuntu izenekoa, eta 7 proba ezberdin dira. Ubuntu herrigintza auzolanaren antzekoa izanik, Kaparrosoko Birgen del Soto ikastetxe publikoan hezkuntza lerroaren bizkarrezur gisa hartu dute. Aurten garatutako proiektuek Ubuntu elkarren artean komunitatea eta norbanakoa garatzea izan dute oinarri, eta ikasturtea amaierarako ere horretan aritu dira, Arago ibaiaren inguruan kooperazio frogak eginez. Egiten dugu estrategiak bat ez daki, nola egin estrategia laguntzen diogu. Bakarrik lortzen badugu zeio denak, astelenean emango digu premio bat. Bai, helburua da talde lanean oinarrituta dagoen filosofia da, eta helburua da proba guztiak, taldeko guztiek lortzea. Nazioarteko gaiei helduta Turkiako fiskaltzak HDP herriaren alderdi demokratikoaren aurka egindako eskaria onartu egin zuen atzo auzitegi konstituzionalak. Alderdi kurdua legez kanporatzea eta desegitea eskatzen du fiskaltzak PKK, Kurdistango langileen alderdiarekin lotura duela argudiatuta. Zeina erakunde terroristatzat hartzen baitu Turkiak. Zigorreskaera hori bigarrenez egin zuen fiskaltzak ekainaren 8an, aurrekoa baztertu egin baitzuen auzitegiak. Nahikoa froga eta informazio aurkeztu ez duela iritzita. Kontrakoa deliberatu du bigarrengoan ordea eta aho batez gainera. Ordea Bielorrusiaren aurkako neurri gehiago hartuko ditu Europar Batasunak. Josep Borrell atzerri gaietako ordezkariak iragarri duenez, Oian Larrañaga. Bielorrusiako hainbat goi-karguren aurkako zigorrak onartu ditu Europar Batasunak. Bruselak lurraldearen aurka onartzen duen 4. zigor sortadan. Lukashenkoren gobernuko hainbat ministrori, armadako hainbat goi-karguduni, Lukashenkoren aldeko jarrera erakutsi duten enpresari batzuei eta zenbait epaile, fiskal eta poliziari eragingo diete zigorrek.
Zerrenda horretan daude, Europar Batasunaren esanetan, oposizioko kide bat atxilotzeko Ryanair konpainiaren hegazkin bat desbideratu izanaren arduradunak ere. Honela, erantzun dio Bruselak, Minskeko gobernuak Atenas eta Vilna arteko bidea egiten ari zen hegazkin bat lur hartzera behartu izanari. Lur hartu bezain pronto, hegazkin horretan zijoan Roman Protasevich eta bere bikotekidea atxilotu egin zituzten poliziek. Europako batzordeak ohar baten bidez adierazi du, zigor hauekin seinale argi bat bidali nahi izan dietela Lukashenkoren erregimenaren aldekoei, presidentea babesteak ondorioak izango dituela jakin dezaten. This is a fourth round of sanctions. I don't exclude to prepare a fifth round because it is the way we have to influence the behavior of the responsible of what is happening in Belarus. Dagoeneko Bielorusiako 166 pertsona eta 15 erakunde sartu ditu Bruselak zerrenda beltz horretan. Zigor hauez gain, lurraldearen aurka ere neurri ekonomikoak hartu asmo ditu Europar Batasunak. Helburua Lukashenkoren gobernuarentzat ezinbestekoak diren sektorei eragitea izango da. Espero da, Batasuneko buruzagiek aste honetan bertan egitekoa duten bileran zehaztea zein izango diren neurri horiek. Eta kulturan adarra saria jaso du Amaia Zubiriak galaz jantzi zen atzo, arratsaldean Donostiako Victoria Eugenia Antzokia Amaia Zubiriari hark musikan egindako ibilbidea aitortzeko. Euskal musikari baten bide artistikoa saritzeko sortu zuen Donostia Kulturak adarra saria eta ohi bezala ekainaren 21 musikaren egunean jaso zuen Zubiriak Eneko Goia Donostiako alkatearen eskutik. Bestaletik Kerubia taldeak 20 urte beteko ditu aurten eta horixe ospatzeko, disko berezia kaleratu eta 3 kontzertu emango ditu. Hiru kontzertu eskainiz ospatuko du Kerubia taldeak bere 20. urte hurrena. 2001 urtean sortuta, maketa bat eta 6 disko kaleratu zituen talde nafarrak eta Xabi Bandini abeslariak bakarkako ibilbideari ekin dio orduz geroztik. Orain, taldea sortu zela 2 hamarkada igaro direnean, Konstelazioak izeneko disko bikoitzaren vinilozko edizio mugatua argitaratu du formazioak. Eta ospakizunei urte bukaeran emango die amaiera. Galdakaon, Azpeitian eta Iruñan eskainiko dituzten kontzertuekin. Duela hilabete batzuk argitaratu zuten diskoa eta 8 urte eta ulagainean aritu gabe igarostean itzuliko dira bira txiki eta berezia emateko. Euren sareetan aditzera eman dutenez, energia faltagatik gelditu zuten taldearen ibilbidea, eta energia hori berreskuratuta erabaki dute martxara itzultzea. Azaroaren 20an emango dute lehenengo kontzertua, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean. Azaroaren 26an berriz, Iruñera eramango ditu birak, non taldearen musika jarraitzen duen jendearekin egin nahi duten bat bereziki. Azkenik, Azpeitiko Soreasun arituko dira azaroaren 27an. Emanaldi horietarako guztietarako sarrerak agortu ditu taldeak dagoeneko. Oraindik 5 hilabete gelditzen badira ere. Eta gauzak horrela direla kultur proposamen berri batekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari lotura taldearen zaunka bideokliparekin hain zuzen ere. Gustoko izango duzuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurrutzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.